Itzekin. Bueno, kaixo, etorri gea 43 pertsona eta batzuk gea Oiartzun aldekoak, Oarsoalde aldekoak, Euskal Herriko hegoaldekoak eta beste guzti dira iparraldekoak. Eta ez da lehenbiziko aldiz etortzen gehala redadegea eta hemen. Juliano Ilarburu deitzen naiz, Donamartirikoa, Eskola Herritik heldu niz, beraz, eta EHZ-ako festivaleko kidea. Beraz, EHZ festivaletik amika kide dingira jedadegira parte hartzera, eta lehen alikotz parte hartzen dugula jedadegean. Horten, ahemanetan jarri gira Bretoniko hainbat elkarteekin, hemengo hainbat elkarteekin, eta beraz, idea haukan dugu hortan parte hartzera, guk badugu korrika Euskal Herrian, guretako importantea ere zen Bretoniera sustengatzea, beraz hortarako dina gira honat. Ni Mireia naiz eta iparraldeko aekatik heldu naiz. Iparraldeko aekak kilometro bakarra erosi du, baina 3 korrika egin ditugu gure ondorengoa EHZ zelako eta kide batzuk batean eta bestean direlako. Korrika sortu zen 80ko hamarkadan eta sortu zen behar batetatik, sortu zen egin batean helduen euskalduntzea diruz larri zebilelako. Hastapenean ero batzuentzat hartu zituzten sortzaileak, baina urtez urte ikusi dugu geroz eta parte hartze handiagoa dela eta azkenengo korrika hau apirilean bukatu dena zinez izugarria izan da. Que aurrera ez gelditzeko karrera honekin eta historia honekin oso polita dela, Euskal Herrian badakigu oso ondo zer den hau eta zuek hasten naizeate eta jarritola. Pena merezi dula.